Gabon aldia atarian dugu, hasi barri dugu errukiaren urtea. Jangoikoak deuzkun maitasun haundia geure bizitzan sentitzeko urtea. Bera dator gure bila, geure haragia hartu dau. Umegin da belenen, azkandagoan Jesusi begiratzea, gutako bat egindan jangoikoaren maitasuna antzematea da. Belenengo estalpean erruki horren ezaugarriak ikusten doguz. Apaltasuna, maitasuna, itxaropena, postasuna. Artzainak estalpera joan ziran. Ekialdeko magoak be, Belenera doaz izarraren gidaritzapean. Geuri be, maitasunezko misterio horretara hurbiltzea jakogu. Bihotzaren ateak jangoikoaren errukiari zabaltzeko esaten jaku. Bedeari ekin behar deutzugu eta etorri datorren jangoikoaren bila atera behar dugu. Laster hasiko dugun urte barria bedeinkapen iturri izan daitela danontzat. Jangoikoaren errukia gure bizitza, gure leiza, gure gizartea eta mundu osoa barritu daizala. Bakiaren, zuzentasunaren, jangoikoak emoten deuzkun, zenidetasunaren, bere adizkidetzearen, eragile izan gaitezala. Gabon santu eta zoriontzuak opa deutzuedaz eta astera goazen urte barrian bedeinkatu zaiezala eskatzen deutzat jaunari. Gabon zorionak eta itxaropena eta bakea 2016 urterako.